Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditu. Hau, aste ekonomia da. Lan merkatuak sendotasun seinaleak ematen jarraitzen du. Apirilean, gizarte segurantzako afiliazioak marka berria ezarri zuen Euskadin. 1.135.000 kotizatzaile baino gehiagorekin. Iazko apirilean baino 1,1 gehiago. Apirilerako serieko daturik onena da. Gainera, hilabete horretan, erregistratutako langabezia 2,8 murriztu zen urte arteko tasa. Hau, 2008tik apiril baterako daturik onena da. 104.000 pertsonatik behera baitaude langabezia. Azkenik, Euskadiko industria produkzioa urte batetik bestera 2,1 jaitsi zen martxoan. Beherakada batez ere kontsumo ondasunetan eta bitarteko ondasunetan gertatu zen. Ekipo ondasunek eta energiak berriz portaera zertxo baito bea izan zuten. Hurrengora arte!